etorri dan hori, geure geurie eta zeuena dan itxuki irrati honetara. Wichita hemen kontrolien zeuekaz. Gaurko elkarrizketa eta gonbidatuek aurkeztu baino harin hau, histori txikitsu bet kontako txutie. Orain dela urte bi ize, Kostarri elkarteko kideok, ideia lehiak eta batera aurkeztu ginen, diputazioak organizeten dauen BBK-ko koloniazetan, hor, Sukarritan, Pedernalesen, podcast bategaz, balorien imitzeko Urdaibaiko lanak, artisauak, eta hainbat komertzizotan itzen dauen bihar, balorien imitzeko, ameko geure lurralde txiki honetako profesionalak. Da, sarize ere abazi izan duen, 3. sarize uste dut, eta horre podcast horrek baino ez dau ikusi argize, ze hortik gitxire, udaletxiek hainbat lizitazio edo deialdi intzegero itxukirratia hartuteko, utxe onzan edo esan inorra aurkeztu, eta hori dela eta udaletxetik dei bat okin zandun, Kostarri elkarteko kideok, dei horretan, geugaz guzan dabila batxartu, itxukirratian ardurie edo berpiste edo itxukirrati 2.0 honetan parte hartuteko aukerie emoten. Gaurko gonbidatuek aurkeztuteko, lehenengo kugaz jungo nahi, bera Andrasku da, jatorriz palestinatarra da, euskaldune, zelanez, 110 bermiotarra, eta gure Bermioko ordezkari nagusize, ontxe momentuen, Bermioko alkatie, bera da, Nadia Neme Somali. Eta bigarrena, bebai euskaldune, zelanez, bebai 110 bermiotarra, 110 gehituko txagu bizeri, udaletxeko kargu baten dauzelakon, da horrek betidako ardure apurtxu betkizau. Bermiotarren esatin hagu dut esan. Bera alzuieto panteoiek darbitxuten, bebai Sarragoitxiko paretak darbitxuten, edo pintxeten, edo azten sorbaten, pintadak borraten, eta ganera Bermioko alkate ordea. Bera da, Xavier Ortuzar Putron. Kaixo ekipo, zelan zauzie? Oso ondo. Ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, hauna zeuen txera etortik gaitxik elkarrizketa txiki honetara. Zuei. Zeueri, inbitetiarren. Zikeratik hasi nahi neu histori txiki horregaz. Zelan ikusten zuie apurtxuet gentiri espliketie zelan sortu du berpiste itxukin berpiste hau. Nondik sortu zen herriko irrati barri hau berri zabaltzeko idea, zeuen udaletxeko mandati gudot esan, eta ze paper jokatu dau udaletxiek prozesu honetan? Lehenengoko parti edo oso ondo azaldu dozun moduen, ideie geure aldetik beti egonda, hori ideie berbiztuteko, edo zelan egin, edo ze geuretzako, helburu nartien da hori hurbiltasune, ezta? Eta pentsatzen dugule geure irrati bat okitxie Bermion oso garrantzitsue da. Historize, lehenoko pausuek zeuke azaldu dozuz, orain zabike azalduko dau bigarren partiegu zelan hartun dugun hori ideie, eta hemen gauz, gaur egon. Nadia tino moduen, gure idei azikerarik esan da. Gobernue batun zanien bebai gure helburuen artien egondan. Gauzi esan da, zelan egin, zelan gorpuztu itxukirratia esarratu zela, eta ostabe asti, ez da. Hor, intentona batzuk egin ziren, eta justo, zeuke esan zuen moduen, junginen enpresa ideia lehiaketara, eta justo bertan kasualidades, edo ez kasualidades, ez dakigu, zeuek irabazle, proiektu bateaz, podcast, Urdaibaiko podcast baten proiektu egaz, eta esan genuen, usteote bardina gaitxik hauzela berbetan, no? Nadiagaz eta komentaten, zelan horre astopa ginela, eta nadia, hasi gaitxezen berbetan, da aurrera, dalan. Pentsalik, kasualidadik ez dizela existiten, kausalidadiek eta azkarin hemen gauz, zori honez, podcast horrek ez dago ikusi, hemen gauz proiektu handiz hau egaz. Amazizen onginen Santefue megunien feedback haitzen herrizeri, danako gintzabien faltie itxukikue,
Horren arire zelan ikusten zui udala irrati honetan eunekoen bermeotarra izatie euskerie zelan ez, eta geure euskalkize erabiltzie oinarri modure. Geuretzako oso garrantzitsue da, ez bakarrik geure, euskerie, gu gara euskerako babesliek, no? Bermeoko udaletik edo beti esaten dugu, hori da geure bandera nagusizena, baina euskalkizena askoz garrantzitsua hau da. Zeitzik, Bermion, edo, herri guztizetan Euskal Herrizen pasaten dana, nagusizek, ez da huielezik hasi, hemen represio handi bat Gonzalakon Frankon garaien, eta ez da huielezik hasi euskeraz, eurek itzen daue, eurek euskalduneti ez, bai, ez daue ulertuten, ez batueraz, edo bizkaitzarrez be apurbet, eta badau, ja sasoi bateko edo adin bateko nagusizek dakoie kristolako komplejue euren euskerigaz. Esaten dauielako, nik ez dakitze euskera, nik bermiotarrez itzen du berba, esparkatu. Bermiotarra da goi mailako euskera bat. Orain, X urte pasata konturatu gara euskalkizeko ze garrantzitsuet izela eta zelako ondari edako gule, ez da? Orduen, geuretzako oso garrantzitsue da. Adibidez, guk Bermeoko udalan, hartu gendun ja erabaki bat, zelan, adibidez, bai alkatiek eta alkate hordiek, herritarrentzat itzen dauenien berba, osoko bilkuratan, edo, ez dakiz, arraina sokako lehenengoko sarrerien, eta bar, bermiotarrez berbaitzie. Zeitzik, geure herritarrei gauzelakon berbaitzen. Gero, beste leko batzuetan, klaro, erabiltzen da, beste euskera mota batzuk dauzelakon, eta badakigulakon erabiltzen, eta erabili behar dalakon. Bai, geure herritarrei itzen dugulako geure hizkuntzien, geure euskalkizen, geure bermiotarrez. Bakizu zer nadia, geuri bardin pasadazku, ez ginen ataunera arrozazareko irrati topaketara, euneko larogei giputxek eta beste batzuk iparraldekuek, eta geure bermiotarra galtzun ginen, apur bategaz lehengoko minututan, gero izan duen aurrera eta ondo azaldu ginen. Urrungo kue igual zabiri botako txagu. Zer esan edo zuen txat, irrati bat herrikoa eta herrikoen txat izatea? Ze balore dagoz horratzetik? Beti, pertsonalki eta udalaren eritzi horretan. Ze balore ikusten zuzu zabi garrantzitsuenak irrati honetarako? Bari betxa dute herriko eta herrikoen txat dinozun honetan, edo Nikolan hartxien dut, da bertoko ekosistemi elanduten dauen irrati bet. Badauela, berton mundu bet eta mundu horreri altaboza emoten txuen irrati bet. Bai kirol munduen, bai kultur munduen, bai, egunerokotasunien, enpresa aldetik, edo danadalakue. Zelako movimentu dauzen gaztien artien, zelako beharrizanak dauzen, hori dana plazaratut nauena, agerizien itxitzen dauena, eta herritxarrari kontaten txona, eta herritxarran artien sariek sortuteko gaitasunedakon irrati bet. Eta herritxarran abotxa berton presente okitzeko. Lehendakari izatie, no? Irratize apurtxu betorrena. Ahí estás. Gaztiek aipatuzu, Nadia, zurentzako urrungoko galdera. Zelako eragina eukileike irrati honek, herritarren egunerokotasunean, apurtxu ezabik esan dauen agaz batera, gaztien txat, nagusien txat, edo herritar barri etorkinen txat bebai. Guk pentsaten dugu bat etorten dela geure helburuekaz, ezta? Bermeoko udalentzako edo geuretzako oso garrantzitsue da dana komuniketie. Hau da, eitzen dugun pauso guztizek, eta informazio orokorrak, eta Bermeoko udalak emoten dauzen pauso guztizek, gentiri saldu. Zer pasaten da, badakigule, guk dako guzen erramintzek adibidez, osoko bilkurak, eta sare sozialak ez dizela llegaten dan hori. Ze badakigu hor, igual nagusizek, ez diez hain ez dako hori trebetasune igual sare sozialatan erabiltzeko, edo badako bai ez datzoiela gustaten, ze beste erraminta batzuk erabiltzen da. Hori apagoien ikusi zan, zelan komuniketeko era bakarra izan zan irratia. Ze hori bai martzan egon zan. Orduen bai pentsaten dugule, dala beste
klik bat, geure komunikazio munduen, ez da? Zelan nahi beste pertsona batzuei, ez datzoilakon gustaten sare sozialak edo tal, edo esan doten moduen gustaten datzoilakon gehiago irrati mundue, orduen. Oso garrantzitsu topaten dut, jenti oso emozionata daue proiektu honegaz, herritarrak geu baino. Oso emozionata, bai, ze eurentzako oso garrantzitsu izan da horretarako, eguneko berrizek ez bakarrik munduko berrizek, Bermion pasaten dan guztize, eskualdekuek, eta bar. Bai, ganera entzundu kaleti, bai, jentikin zauela traspasu horre, ez daula txarto, bai, Bizkai irratire, beste batzuk, beste irrati batzutara, eta jenti ikusi du hor apurtxu bet prest, ostabe buelta itxen itxuki irrati honetara. Ganera, urrengoko galderan arire, badakigu jende asko, nagusi, nadiek esan dauen moduen ez da la manejaten igual internetegaz. Bai ez dauela beti erreza kalera urteti bai, batzuk txindauz hor apurtxu bet ezin urten, eta zelan ikusten daudalak irratia o modu bat eureri herriko barri edo bizitzakaz konektatute egoteko irrati honen erabilera. Zelan ikusten zui hori? Olako radizio batek herri baten funtzio diferenti bete bidozela pentsaten du, eta beteten izen dauzela oinarte. Osea, nagusizeri akompainamento bat itzen izantxo, euren euskeran. Osea, ia igual, gerotak itxia urtetezunien etxetik, eta ja konsumiten zundana edo erderaz da, edo euskera batuen, eta batzuk euskera batuen ez di konpontuten ondo, eta ja referentipe kanbize itzen diez, eta deskonexio bat hau. Orduen, hau konexinu bueltatien nagusizeri bertoko historizekaz, zein jauen Bermio, gero ez da izin jauen, ez da izer pasada, eta gero horrek, como konektata egotie Bermioko egunerokotasunegaz importantien nagusizekaz. Komertxizutan askotan, entzuten zen duen, pelukeizetan, panadeizetan, bestitan, bertan, beti, eta jenti komentaten bertoko gauzek, eta horrek itxen osku konektata goti, eta gaztien txat, nik uste dut, dakusela dato batzuk eta oin urtiek jau dala dago komentaten euskerien erabilerie, ez da izer, erreferente barriak, nik idatzi nagoen obra bat euskerien ganien eta bermiotar baten bizipenak euskerien ganien, no? Indala denporie. Eta guztot oso importantia dela geure artien enpoderatie, eta gutakunek balizo dau, zen niri pasa intzasten, Donostirezun bizitzen da sentimentu da balizoko da nire euskerik hemen komuniketeko, no? Ostabe komplejo hori, komplejo hori. Eta horren kontra inbidut esan, dakun altxorra terribli da. Eta gaztiek, hemen gauzien eurei gustatatxoenak kontateko leko bat okitxie edo konpartiteko, enterateko, Eta uste torretako balizo bida, bela. Bale, hemen gauzitxuk irratian komplejo horrek entuteko geure irrati zen, horrek ez da gure esan bestik ez da huila ulertuko, bermiotartasun hau orain Bermioku izango da, bai internetetik, FM bidez, zabalduku mundure. Nagusi zen atal hori oso ondo esplike du, da ametik alik eta hobien ingu nagusi zentzako tarte batoteko, udaletxik badakon edo zeuek, pertsonalki gomendiorik hori aurrera eruteko formaturen baten, bakizuie, hemen zeuen etxin zauzie. Alanda guztizbe, ongo gara irrati zen, goiz guztizetan, deizek hartuten zeuen ahotsa entzuteko. Urrengoko aldera, zelan lagunduleki irrati honek herriko memorizera, ahozko transmisioe, identitatie eta belan naulien arteko zaintza indartzea. Badakitzago oso komplezu edala, zelan ustezu aldula lagundu proposito edo horretara? Ahozko transmisioa euskeraz eta bermiotarrez eitxie, ahozko transmisioa bermatute dau, orduen hori lehenoko pausu egin dau. Identidadie, azten gari zenien, geurie, hortik hori, zeuk esan dozu moduen bermiotik mundure, ez da? Berme oso leku oso zoragarrize da bizitzeko, dakogu egize esan da bermiotar moduen erreza da ezatie alkate moduen ez dakizu zelako arrotasune aldotezan ze politxe da geure herrize zehametik dakozu bizta de pajaro bat. Eta ezetuten dugu zen hainbeste elkarte, pertsona,
hain marabillosuek eta dauzela enamorata beran herri zen, orduen geure identidadie be badago eta badauz, hainbeste elkartien, hainbeste jentiengan, eta da bakarrik eurei emoteko hori aukerie, bestiei euren jakitasun edo ahotsa emon, eta hori, ni pentsaten dut, zeuekor odako zuia aukera oso potente bat, hori eitzeko. Nadiari hartungo txagu beran gomendio honek, eurek hemen dauz gure lehengoko elkarrizketatan, hemen itxukirratian, da betik Andramaizek hasi baino harinau, okingu zainbak talde kultural eta pertsona, Nadiak esan dauen moduen, eureri entzuteko ia zer dabiltze zen. Bueno, orain apurtxu sartungo gara enarina esaten dara zer deraz, gu ez udaletxeen laguntza eta herritarren parte hartxe bebai ingo apurtxu betikutu. Zein baliabide jarri dauz udalak proiektu hau aurrera eroateko? Dirua, antolakuntza eta laguntza tekniko aldetik. Bueno, udaletik esan genduen inbitu. Hau reaktibetie radizo bat importanti da guretzat, kontuten okin genduen, ez tala bardine gauze batega segidutie, edo gauze bat ja hiltzena ostabe berpiztutie. Gauze bat hiltzen danien ostabe berpiztu bierbadan esfortxue beti da handizago, horregaitxik importantia gauzek ezitxitxi hiltzen. Hori pasa asku beste zerbitzu batzukaz bebai. Eta hemen, egin gendune da, diru aldetik, hemen haitzetuzu dirue bat, diru aldetik, duplike zen edo apurtxu gehiago diru kopuru, pentsaten gendulako importanti zela bultxada hori emoti eta benetan lortutie radizo hau konsolideten jutie apurapurke. Eta antolakuntza aldetik egon gara bazelan zesinu egin lehengo itxukirratian lokalana, zuen aldetik bebai eskerrik asko zeu edizeuen implikazioa itxik eta zelan emisuen hau lokala, guk ezetuten du hau lehen zelan egondan eta oin zelan dagoen da men zeuen eskue dago asko eta da eskertuteku da zeuen implikazio benetan. Eta hori. Bai, tema delikau ediez, azkanik guk badakigu, guirurok, jentik jakin dizen apurtxu zer inzun zegero hainbat komentaizo dauz, eta apurtxu eta albadune bideratu rekomentaizuk, hemen gauz gu horretarako. Aurrengoko galderi guke okintzu kontutan irrati hau orain zabala esan bidala, bai herritar, kolektibo, elkartei, zuek ze uste zuiez, badago bidereik kolektibo, elkarte eta herritar banakako euren espazio izateko irrati horretan, ondo topaten zuie? Pentsaten dut hori beharrezko edala. Zer da bermiotarren izaeri edo zer da bermiotarra izati, no? Hori da hain konzeptu hain zabala, zedanok okin behar dauie hemen leko bat, ez da? Bermeo oso anitze da, bermiotar mota eta asko gaude, eta pentsaten dut danak okin behar dauela, beran lekutsue edo ahotsa. Nadia gazeigu, zeuk erantzun behurrungoko galderari haunen hildora dator, ze motatako edukiak islatzen dabe sobeto bermiotarren izaera zure uste, zeu programa klasi guztako zandatxun zuri hemen itxukin jorratuti edo landuti? Ni pentsaten dut leku edauela danatarako, ez da? Berriak oso garrantzitsueti ez hori bai izan da. Herritarren deizek jasoti eta eure entzutie, bai kejak eta bai dozen gauze, bai danatarik hori oso garrantzitsue da. Eta esan duten moduen lehen, hainbeste elkarte mota eta pertsona desberdinen ahotsa entzutie. Hori da, pentsaten dut da, bermiotarren izaera, hain, konzeptu hain zabala da. Bardun, igual pertsonalki, zeuri zer guztako zandatxune, erratizen, zerdakizen guztatxuna musikie, irakurketa txoko bat, bermioko lentillek, ez da hitze ikuste entzute mazun lehen, bermioko lentillek. Bai, niri, irakurketa txoko bat, bai, hori bai, berrizek bai, por supuesto. Zandoz, tio, asko irakurten zule. Nahikotzu bai, nahikotzu bai. Eta hori herritarren ahotsa entzuti, Hori, askatin alkati les kontestaten zue, ondo. Eta zuri zabi, ze programa klase pertsonalki gustako zandatxun? Niri gustako leki dazta apurtxu bete en radio irreverente bat lortuko baleki zuie. Apurue ganberrue, como gaztiek komodo egoteko leko bat bebai, ze usteot, nagusizek behituten duz como eurek zeu zer dizelakun alan, bai,
nagusi zeri be guztetxatxe gaztien enroiu zein zen ezetuti, zelan komunikaten dizen, zelan injaben, eta gaztiek zeu zer, ala irreverentetxu bada ni podcast sali nahi. Osa, nik podcastak eta streamingek konsumidutxo betez. Eta dino, olako zeu zer, hemen gaztiek libre sentite izena, txoba, niri ez da izen bairo, beka. Saltxatxue, no? Bueno, esan bido tertulizek bai ongo dizela, horia konfirmeta daku, eta gaztintxako podcastak behongo dizain bat, da, bueno, lan duten gauzenak, orduen alegine bentsetingu. No sé, ez da, zeu zer, ez da gizunen ondik urtengo dagoen, baina zeu, epa, honek gaztik injabi zeu zer, ez da hitz. Permiotar garales, geu irreverentiek izango gara zeu zer. Hori zaeran da. Bai, hor badator, aden gatztu honetan. Bale, etorkizunere begire, badakigu gaur egun onbi garala begire, egunien, bueno, apurtxu betingu berba, bai, etorkizune zelan gudun jorratu. Zelan ziurtatu gura da udalak, bentsat zeuek zauzien momentu honetan, proiektu hau ez dela gauza puntual bat, baizik eta luzera begirako irango dauen zeuzer. Hauri da ikuspuntue edo zelan ikusten zuie, bikote? Vale, claro, administrazio publikoen ez dago ezer betirako. Ze hor, segunetan hor dauen, egiz esan da, helburu batzuk dakoie eta horri mitzen daue foku edo ez. Gu gauzen artien, hau lehentasune da. Eta geure kompromisue dau, hau proiektue mantenidu ingo dala. Ez eitzik, sinestuten dugula konproiektu honetaz. Oso ondo, sabi zeuzer... Niri guztako lekidaz benetan, eta proiektu katate usenatan nik desieitzen dut. Nik desietot zueri zutia hain ondo, gu sobra noti. Zati, txopitu goin momentuen udala laguntxin guztu bia, lokala itxitzen badozkun, itxitxea asko guzkuila baketan, no? Arrakasta batako zuilakon, patrozini urten txuilakon eskine guztitatik, edo afiliauek urten txuilakon, abonauek edo zer dan, edo zeuen dirutxurrizek landu zuielako no lo que sea. Ez da hitz beguk, hombre, hau hartxieko kompromisoa hartu bagendun ez da urte bireko. Osa, pentsatzen dulakon, zuek proiektu bet ikusten dalez ondo landut eta presentata, baina herrizen instalatiakola eta herrizek berak eskatutiakola, txo, hori honin bide. Da igual txo, gu gauzen lekuen hor dauen. Sino, herrizik eskatuti, bale, juen alkatetxara, bai esken du guri itxuki, no? Eta hori guretza da triunfo bat izango lekide. Vale. Bueno, dano dakigu bakotxantzako garrantzitsu edo importanti dala gauze batzu, beste batzuk ez, guk behintxet energio zuek iminguz gure itxarmenan barruen. Herritarrei, azkaningoko haulan mezu bet? Ni pentsaten dut que el camino se hace andando, no? Esaten dana. Orduen, ja nobizo asko dako zuie, ze genti dau itxaroten, egiz esan da sortu zan hainbeste, niri, adibidez, jente pillo bat, paragosten kaletik, Jose ondo, ozta bere itzukirratia, eta bar, oza, gentie dezieten da, orduen, hau, martxan azten danien, ja berez hasiko da, eta gero, esaten da moduen, hau, Aztie da, eta lehenoko etapa beti diez apurbet, no? Zelan egin. Gero, bezeruek esango dauie zer gu dauien, eta hori haulan martxan jarriko da. Orduen, jenti animeta dauia. Badakigu hor dakula jentie irrikitzen, orain dela egun gitxi hasi gara, orduen, nadiak esan dago ondo, pausuek gitxik emon. Sabi, zeuzer... Ez, orduan, azkanioko... Desieten txutie honena, benetan... Biziluzie, no? Izan zaitzezie irreverentiek eta biziluzekuek, gentiek ez jakitxiako ez da bakarrik entzuteko, egoin jela parte hartuteko, eta beste, bote ozten apurtxu epenida, eta alanda, eta normala da, lehenako elkarrizketie da, itxukirratia azten dau, eta egin lehenako elkarrizketa hau, apurtxu bet... Harin da estresagaz. Eta formal, eta gu eskara olako. Ikusko zu, segiz hautan ongo zarie, seguru, ze ondo akabaten dan, honekaz galdera, bigarren ez da galderie. Lehenengokue Nadiari oso pertsonala diez. Nadia, zer da zurentzako zoriontasuna? Niretzako lasaitasune.
Oso ondo. Galderarik hobinetariko entzun dutenak, online laburre esateko, eta zurentzako Xabi zer da zoriontasune? Nitzate, hortitu, bakie dituten txanik. Osea, baketan egotie, tranquil egotie, eta, bai. Vale, pentsalik udaletxe hau oso ondo lotute dauela kontzeptualki, hemen dakuzen ordezkari bizekaz, oso ondo batera datozela. Vale, eta azkaningoko, ez da galderi, da proposamena, dana beti akabaten du holan danakaz, bai, klaro, zuek gaur bizarielez, bai, bizue harri horri harrekin mesedez, irutiko beren ara. Bai, venga, bat, bi, iru. Vale, empate, beste bat. Bat, bi, iru. Irabazintxu? Irabazintxu. Vale, bai, orduene... Zein bidot, irure esan du. Berak irabazi dau, no? Bai. Vale. Nadia, ze kantagaz guzu akaba irratzaio hau? Zutagar Mari. Benetan, Bai. Klaru, Hombre, nebrea besti gogokoena da. Beran mobileko tonu da. Bai, nebre mobileko tonu da. Vale, guazen. Eskerrik asko, eskerrak emon, placer bat esan da Nadia eta Xabi hemen okitxigaz, zorion txuak izan, eta andarmaizetan, ondo pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zemori. Thank you.